aukeratu dugun proiektua txirrina izan da. Eta guri proposamena jarri ziguten. Teknologiako gelan, lanian eginen bitartean, irakasleak azalpen batzunak eman. Zarata gehiagidunez, bere ahotsa ez da entzuten. Hoi dela eta txirrin bat jartzea egokia izan daitekeela pentsatu du eta proposamen egin dugu. Erabili dugun materiala, egurra, eskuadrak, iltzeak, kablea, pila, latorria, kobrea, txirrina, sakagailua, mailua, pintura eta zerra. Bueno, egurra bizaketan mozteko, bizaketan moztu dugu eta bere neurrira. Gero, azpiko egurra gainean montatu dugu zirkuitua eta zirkuituak hola funtzionatzen du. Sakagailuari ematen jogunean, elektroimanea juten da kabletik indarra. Gero, hemengo eskuadrara hortikan latorrira eta latorritikan torlojura. Hor do kable bat juten dela pilara eta pilatikan do beste kable bat juten dela sakagailura. Sakagailua ematean zirkuitu hori etengabe juten da. Eta gure proiektuak ez du funtzionatzen elektroimanak inta arazoa zuten ditu. Eta hola bukatzen da gure aurkezpena.